Txorienetarrak ongi etorriak gurera. Txoriene hasi behar da, eta txoriene esan da, 3 aldiz esan du txoriene da honeko. Laukoaz, eta horrela jarraitu aldugu, saio guztian. Txoriene. Bueno, kontu badatzo Biteli Anderinoa gozo gogokin geratu zala, eta hori ezin da gertatu. Ez. Dago horregatik ekarri oso, txokolate zuria, azukria, ikusten dut, fruitu gorriak... Hiru mota ezberdina azukria. Bai? Perladun, perla itxurako azukria, azukre hautza eta azukre txuria. Perladuna? Azukre beltza bebai, lau. Bai, perladuna. Izena da porleika, Eta boz, azukre, txokolate zuria be... Bai. Osagai nagusi azukri da. Eta fruktosa pixka da sartu dugu. Zein biozu ba? Gozo etorri gara. Gaur ingo dituguna da gofreak, baina sartaian indako gofreak, txokolate zuri ganatxearekin eta fruitu gorri marmeladarekin, o fruitu gorri saltza batekin. Beitu, onda. Orduan, esan dagoa, gozo etorriko gara, eta nola egingo dugun errezeta hau? Oso erraza. Lehenengo, fruitu gorri marmelada itene jarriko dugu. Horretako, fruitu gorriak, azukrea eta limoi zukua, lapiko batean, 40 minutuz egosten jarriko ditu. Bestaldetik, gurina esnetan urtu eta epeltzen utziko du. Zuringoa eta gorringoa banatu ingo ditu. Zuringoa glas azukrearekin arrotu. Irina gorringoarekin nahaziko dugu eta horri esne epela botako dugu. Vainilla estraktua eta perladun azukrea. Ondo nazi eta gero zuringoa garrotuta gehitu ondoren pausatzen utziko du. Txokolate zuriari esne gain beroa bota, gero gazta krematxu eta vainilla gehitu, azukre pixka bat, eta hori ere ostutzen utziko du. Gofreak sartai batean egin, eta dastatu. Bai, lana bada hoz, azken edozkogu hiru atal, ez? Ganatxea, marmelada, gofreak. Baina, bueno, bespera nina aldian, nik egia esan, ganatxea eta marmelada, beste gumaten nion nuke, bestela marmelada erosi. Eta egunean bertan bakarrik gofren orea egin. Eta gero, sartakinen esan duzunien, beraz, ez di holan, forma tradizionala gofrina bakizue holan, horako laukitxotan da. Izango zin horako... Opil batzuk. Opil lodi batzuk ingoitu. Opil lodi batzuk, eta egia esan, bueno, ez daukazu nontzako sartaian inaldia, baina sandwichak eta itxeko lako gailu ere jendeak izaten du. Bai. Inaz da sandwich itxurakin baita. Honek... Horrek itxik jendienak. Horretan be, gofreak, nik ikusi ditut hor gofreak. Sandwich formakuak eta horrek bebai aukitzen dago lako plaka desberdinak eta aldatzeko, eta hor gofre formako, plaka bat behoi badau. Sartu aldana? Bai, eta aldozu gofre bat inorako. Osa, gofre bat aukibarik, hori bai, enzeike. Bueno, kontu da guk errezaldera botako dizuegu, eta ingo duguna da erreza. Sartaian egin, holako piltxo batzuk ingo ditu, eta listo. Bai, azkenean desberdintasuna formia dalako, ez? Azkenean orea berdina izango da. Egia gofrea badukate, ez? Karratu forma horrekin iten dira, batzuk dira, alde bat fina egoten da, gero erdian lodixiagoa, eta igual, eta gero gaina hor botatzen diozun saltza edo dena delakoa, eta hor zuloetan sartzen da, orduan zulo batzuk txokolatez beteta jan aldituzu, ero... Bai, aldatzen da, baina bueno. Hau da, behitxu, hau egiten dugu, zuek etxean probatzeko. Proba egiten duzu, eta gustatzen jatzu da, pentsatan duzue urtian gofriak inbiar dituzuela, behin baino gehiagotan, hor erosi gofredia. Ze batzuk erosten da gofredia, hau proba barik da gero dauke hau txartzen, armaixuan. Da hori, ez da legezkoa. Hori da, kaso ez dut esango berizena, baina alesei berdina gertatzen zaio, erosi zuen olako katxarra bat, eta hor dauka. Alesei dauka, lehen esan dutzuten sandwichera hori plaka desberdinekin, da dauka plaka bat gofriena. Ales Bilbo aldeko tolora, berdinatez hitz egiten ari gara, pertsona berdina? Bueno, esan dugu bere izena azken dula. Intimidadea. Bueno, hori da. Limoi zukua, eta hemen, gure marmelada martxan. Fruitu gorriak, hauek, da egoneko desizostuta zeuden, baina izostuak erosi izan ditut. Eta hauek, esan dako, hemen utziko ditu, 40 minutuz, murrizten, gero bakizue momentu batean marmelada heltzen da puntu bat, azten dala olako petarrazo batzu botaten, eta olako tanta bat gainera erortzen mazaizue, benetan erre egiten duela. Orduan, ikusten baduzu irakiten azten dela eta loditzen nahi dela, tapa bat erdi irikia jarrita, ez da ohitura txarra. Zu badazpada bisauneri, apur bat. Bai, baina, eta egia da, ikusten da batzutan, ez da, inoizin baduzu olako sagar gozoki bat, olako sagar konpota bat, ero lodia holan membri antzeko ero, sagarrena moduan, heltzen da momentu bat, ematen du, plu iten du, sartzen diezunean, eta azten zara nazten, azpiko bero guztia atatzena, eta erortzen bazaizu, karameloan besteko ia erradura egiten du horrek. Nenan kontu zibili behar da. Orduan, nik olakoetan trapua jartzen du gainean,
biltzen naiz trapu batekin eskua, eta horrekin ematen dizkigu eta. Oin bertan ez da barrizko. Nik gustatzekat honek masustak, horrek beltzak, Bai. masustadinak, amakineta joaten nintzen, igual, pasietan, eta horrek hartzen ginitzen, eta gero mermela ditzen gauden etxien. Masusta marmelada munduko gauza gozoa. Ni hor, egun baten, duela 10 urte egin zidaten elkarrizketa bat olako mendiko korrika aldizkari batek, lehen olakoak itxe zidaten, aspaldi izan hori. Eta horre egiten zuten beti galdera bat, ez? Eta zuri zerk geldiarazten zaitu mendian, ez? Da danak erantzuten, bizta zoragarri batzek, tontor polit batean egoteak, eta ni, masustak. Masustak entrenatzen egon mendian korrika eta sasi artean, dana masustakin, frenato, entzen etxera, eskuak more inda, eta oso guztua. Hemen bat utziko dut, gurinana, hau geroko sartaian egiteko. Orduan, gurina, esnea, eta hauek hori, epeldingo ditugu gurina urtu arte bakarrik. Oso ondo. Da batean batek etxetik eda esango da, gofriak eitzen dabiz, zelako, ez dakit, moderno dabizen hemendik, baina erdi arotik eitzen dan erresta bat da gofriena. Orduan, esaten da izena, datorrela, inglesetik. Bai. Han wafer, deitzen jako, zehan, basaukien olako... Osa, burni hori erabiltzen zuten hori bai, burdinezko, pixuzko burdinezko gofre gaiu horrei, wafer deitzen zotzien. Orduan, wafer, gero ingelesez waffle, eta frantzesez wafer, edo olako zeu, izango zen. Eta gero gure gofrera, hortik etorri izan. Bai, beraz... Historia, kontatzen batzut muti? Bai, baina horre, etortze... A ber, zuk hau ikusiko zeinon, Patri. Zer? Ez da hor Instagramen olako bideoa, zeta. Nola esaten da inglesez, ez dakit zer. Ez frantzez, or. Ez inglesez da, or. Eta nola esaten da inglesez, ez da izan. Eta daude lau hitz, dala, or. Or. Eta nola esaten da esaldi hau. Or. Bai, ikusi. Hore, antzeko ematen zuen hori, izenak antzeko ziela da, gofre horti datorrela. Parkatu, ez da zai. Gofre mota desberdin asko dauz, asko dauzen bezala. Eta gofre mota bat ingo guk gaur, gofre laua, nik uste dut hori zigorrek asmatu dauela, baina bestelako badauz. Bai, hau izango zen, Bruselako gofre laua. Hori da. Ze, ikusiko zuen, hemen zuringoa banatu duko ringotik, honi, hemen, azukre hautza botako dio, eta barrotu ingo dut gatz pixkatekin, eta, guk aukera izan dugu, jun izan garenean, Belgika aldera eta, egoteko Bruselan, eta hor Liejan egoteko, eta gastatu ditugu batzak eta besteak. Eta, oso beraien artean, kriston pikea daukate. Bai. Gurea direla autentikoa honeak, eta egia da Bruselaskoak aizetzua dira. Osea, hartzen duzu Bruselasko gofre bat, eta oso harina da, ez du pisatzen. Eta beste hartzen duzu, eta zaten, Liejakoak, baina die txikitsu hauak, bai. Bai, eta baina trinko hauak. Bai, eta gozu hauak. Orduan, aipatu dugun Bruselasekoa, itxen dela, arrautz zuringo altzatuekin, gaur egingo dugun horia izango zen Bruselasko gofria, da nik uste dela ohikuena, edolako kaleko postuetan eta ikusten duguna, ohikuena izaten dela Bruselaseko gofria. Gero daukau, Liejako gofria zigorrek esan dauena oso antzerakoa dana, baina trinku haua, txikixaua eta apurtxo bat goxu haua. Gero, badau bat strop wafelak. Hori ezer de, hori galleta moduko adiena golen itxatzita. Hori herberetan, dau, hori da, superfinak. Eta orduan izaten da, galleta bat, beste galleta bat, eta erdixen eramaten dago olako karamelu antzerako bat, horrek oso nada dauz, eta baina die, ez dakizelako finak, osea... Oso finak. Hau, atzamar, hau baino finauak ondiokan. Baina hori izango zen bik. Bai, hori izango zen bi edo hiru batera. Osea, die oso finak, beraz, gofrian antzera izango zen ze galletiak, badauka forma holan lauki txiki-txikitxo batzuk. Eta hori izango zen. Horre saltzen dituzten, ez, Patri? Bai, saltzen dituzten. Pasako zut elbidea, edo ekarriko toman txorieneko kaferako. Txorienen izan ditugu, hemen. Nik uste txorienen izan ditugula, oie, bai. Txorienen ez ditugu. Horrek, kurruskari dauz eta mokadutxo batekin eta oso ondo sartzen die. Gero dauz, frantziakoak Lileko gofriak, bebai. Diela horako gaieta horrein antzerakoak, baina izaten dio
forma, hola, nahi izaten dago borobila edo obalatua. Eta gero dauz, beste batzuk, datozela Hongkonetik, nik uste dut hori tradizioa estatolera erdiarotik, baizik eta gauza askoz be, modernu hau dela, baina deitzen die Babel Waffle. Horrek ikusi txuzu? Ez. Ez que ontxe, oso ohikoak die eta Donostin zabaldu daue hori Babel Waffle leku bat. Ez da frankizia bat da. Eiten dituzte olakoak? Bai, olako, eta die, da olako gofre bat, baina karratuak biharrian, dauko borobil pila bat. Bai. Babelek nahi dauzan burbuia, eta orduan dauka olako burbuia desberdinak olan borobila, hor jartzen dago betegarri desberdinak, izoskixa, kakao krema, eta gero hori biltzen da olako kukurutxo baten. Orduan zu jaten dozu, izoskixa izango bazan moruan, baina hori oso gauza betxixa da, hemendik utziko baloan argazki bat, eta euskarerainoz edatu da. Beraz, igual, urrengo gofria itxen dozuna, igual hori izan diko zen. Egia da, bitu, eta horre gofrea bezala momentuan iten dizkizute? Bai, momentuan inbiotu ez, bai. Bai, bero jaten da. Nuen ezagutzen hori, Gofrea gehiago ezagutzen bazue, bidali e-mail bat txorienea bildua eitb.eusera, eta irakurriko dutzu dugu, egunero bezala. Ni egia esan, nahiz oso gofre zalea, ataltzen diat eta jaten dut. Krep bat eskatu izan dut tokin baten, ero horrelako gauza, baina gofrea ez da gauza bat ikusten ditut eta ez diatek gehiagi irakotzen. Nik gofriakin pasatzen dana, pasatzen gat, usaina dala, zaporia baino askoz behonaua. Zurbiltzen zara gofre postu batera da usaintzen dau, super goxo. Gero bat eskatzen dozu da goxo dauz, baina niretako be... Da durianan kontrakoa. Hori da, durianan kontrakoa. Bueno, nik durian ez to probau sekula, Usaina usain dut, baina pro ez to probau. Duriana, gure txorien atatu dugu da olako fruta bat, debekatuta dauela Asiako herrialde batzutan autobusera igotie, ze usaina hain txarra da, hori, ilegala dela. Da gazta urdina ustelan usai antzeko, baina gero egia esa zaporea, lortzen baduzu sudurra baino haratago eramatea, zaporea ikusgarri benetan goxua da, baina usaia dauka, hori Tailandian guk ezagutu genuen da. Bueno, hemen ni bitartean urtu zaigu, hemen dago gurina esnetan urtuta, hau pixat hemen epeltzen, denboratxoa, itzali dut, eta zuringoa arrotu zaigu ja. Gogoratu indugula, zuringoa, mendik agur bat aurrena, David eta Mikelei, txorienetik. Gure laguna, minak eta lankideak. Gero programia editauko daue, da zarata honekin ibiliko die. Hemen, ondo jakiteko inda dauen, boluan jartzen da, eta merengi espada erortzen, ondo, eonak litz! Bitali! Puntazo bat izango zen, Zuk ez duzu inoz tentazio hori, pelikuletan iten duten hori, esnegain pastel hori eta holan hartuta inoizuan. Ai, segatxik ez dugu itxen txorieneko azkenengo programarako. Holan, denboraldia agurtzeko. Ekarriko handik eta zingotzu zuri? Zuk ez duzu iritsiko zala hori espadozu izkutatzen lehen hau, norbaitek holan bere ahora botako zuen, ahoa zabazare daukala. Engu proba, nahi badozu engu proba. Bueno, zuringoak hemen arrotuta, eta oin, beste gorringo honi, botako diogu hemen, esan dakoa. Irina. Bai. Vainilla. Den ez dio botako, koiaraka txiki bat, ze beste erabiliko dut hemen botatzeko gure ganatxe honi. Azukre perladuna, hau, etxean ikia badao, Guztot inmardala umeldu azukrea pixkat holan, eta ero lehortzen utzi, eta geratzen dira itxatzita moduan, baina gofreak ero koskaitean, nabaritu inbar dira hauek, kolako satitxoak. Nik sekula ez dut ikusi hori internet bidez edo gozogintzako denda berezin baten edo... Saltzen dute, saltzen dute, eta denda espezializatuetan da esaten dana ere, saltzen dute. Eta hori izango da, gofria jaten dozunean, gozua dau, noski, baina aukitzen dau, kurruskari, azukre kurruskari batzuk, noizen olako sorpresatxon batzuk etortzen dira. Horre di, hori da sekretua. Hau da. Eta orain, hemen, esnea gurinarekin botako dugu, eta gero, hori bai, zuringoak, apurka, aizea sartuko dugu. Gu nahi dugu, esan duzuna, lehen hemen, Bruselaseko gofreak, aizetzuak izan behar dira, Vale. Orduan, horiek, ituko dizkigu. Eta baina hauek probatuta gero, besteak lodiak, ez dira, ingo xuan.
Eta, bueno, zuk gaur txokolate txurixa aukeratuko zu gero ganatxea itxeko esne gainekin, baina egin jozu noizpa itxolan gozoren bat edo algarro bakin. Algarro erabili du, eta nire semei aurten, bueno, aukera baldin badukazue horre Balear Uhartetara joateko, han algarroboak, zuhaitza algarroak ematen dituen algarro mundoa, ero izango zen euskeraz, pila badaude, eta bueno, semei erakutzi nien zer zan ura, ikusi zuten, da, holako leka handi batzu dira, zuhaitzetik zintzili da, gaina lehorra lan gogorrantzera, eta zer da hori, da esanen, behitu, hori, zuen lehenguzu manesek, unaiek ezin zuen lehen txokolatea jan, kalte egiten zion, eta orduan algarrabakin aukera dago, eta ari da leka bat, eta hortik ateratzen da, eta bueno, ez da txokolatea, baina, bueno, ordezko moduan funtzionatzen. Ordezko moduan, bai, ordezko moduan nire amak zaben dieta makrobiotiko bat egon zan eitzen, eta nik bertan ezagutu nahi indala, ez dakit, 8-10 urte edo lan, berak erosten zaben kakao dutx bat izango bazan moruan, baina zan algarroba irina. Bai, eta hori da, leka bat, eta hori, imaginatzen dut gero lehortzen dala, eta xeatzen dala lortu arte irin hori edo hauts hori. Eta gero, berdina, azukrea purtxo batekin eta esnea purtxo batekin, kakao edari bat lortu aldozu. Daude olako kremak, algarroba eta ur krema, daude gero olako txokolatea, algarroba txokolatea. Eta, hombre, egia da, ez da begiak itxita bat eman da bestea, eta esaten zu, ez da zula nabaritzen, nabaritzen da, ez da txokolatea, ez berdina da. Baina, txokolatea jan ezin duen batentzako aukera ona da. Da, gauzia da, oindala 10 urte, 11 2012an, igual, ez zan hain ezaguna, eta kiloko 20 zentimotara zauen. Eta oin? Zenba pentsen da oso. Ez dakit, aztakari gagotakuz? Venga. €1 €1,70. Ja. Osa, imagina, 20 zentimotik €1,70 badau aldia kiloko zenbat igodan algarroan presixua. Hori, ez dakit, lagun batek aipatu zian egun baten, kinoarekin gertatu zen. Kinoa eta olako osak, lehen ez zienen, inok ez zuenean ezagutzen. Zure lagun hori Patrizia Biteli. Ez, jendeak ez zuenean ezagutzen hori, kinoa zer zan da hori, ziren ekartzen zutela, eta, bueno, esan dezagun, niko merkea zala, baina gaur, igo zala, uneko astakeri bat. Bai, eta nik uste txorioen kontaun nahuela. Hore, kontatzen duen, baina, ez, hori zehazki igualez, baina nik kontaun nahuen, hori Perutik datorrela, eta herri xumiak jaten zen, egunerokotasun baten, hemen ogisa jaten dugun moduan, eta Asian arroza. Eta orduan Perun kinoa jaten zabien, baina hain bihurtu zen hori superelikagai bat, azkenean propietate asko zaukan, da superelikagai bat bihurtu zanetik estatu batuetan eta Europan, han presixue bai, irukoiztu edo laukoiztu zen, eta herri xumiaia ezin zauen hori ordaindu. Orduan, kalte pila bat inzotzen hango herritarrei. Hori azkenean, kanpotarrentzako eta garestitzen bada, ez zaitain. Baina ez, bertakoendako beti jan izan dutenean hori, eta beti elikatu izan direnen horrekin. Beraiei presio hori igotzea, nire hori ez zaitain ondo iraz. Bai, tristia da. Bueno, gure horea badago, hau ez da, oskaioan sartu, hemen pausatzen itxieskero, ordu erditxo batero, hobeto. Gorputza hartzeko, apurtxo. Bai, eta gero, oin bien bitartean, txokolate zuri eta gazta ganatxea egin behar dugunez, orduan, denborako utziko du hemen, gure marmelada hemen poliki-poliki badua, behira zeitxura, badoa pixkanaka konzentratzen, ja hasi da lurruntzen ari da, eta oin zer ringo du? Ganatxe bat, horretako erabiliko duna, esne gaina, txokolate zuria, azukre pixka bat, gehiagiz du erabiliko, eta vainilla esentzia. Ingo duna, trufak ere egiten ditugunean bezala, hartu, lehengo, esne gaina berotingo dut, eta irakiten hasten denean, botako txokolatea birrinduko dut horre gopor batetara, horra botako diote esne gaina, desein ingo dut, gero gazta krematxu botako diot, azukrea, vainilla hori, horako mauka batean sartu, eta ostutzen utziko du. Oso Tak. Krema gozua hori, Zer? Zema? Krema gozua hori, gurek esan. Nien aizu, badakizu Biteli ni oso txokolate zuri zalea naizela. Baina... Zuretako hau, Danietako hau. Vale. Ordan, ni fruitu gorri mermelada salia enaz asko. ¿Esa mermelada salia? Esta es mermelada salia orokorrian.
Horan, gustatzen jat, behitxu, gustatzen jat tomatiana eta piper gorrixana holan hauntz gazta batekin edo jateko. Bai. Baina, holan, gozaltzeko eta... Holan, tostadan, gurinakin bakarrik. Mermelada gabe? Bai, mermelada barik, gurinakin. Banau. Kombinazio hori iruditzen zait, gurinon bat. Egurtzean, Gero, marmelada bat. Eta hor, aldatzen juten naiz, naiz, egia da batzu badau dela oso saliak ez da izena. Ni, behiu lehen masustan aipatu duzu, masustan marmelada askotan erusten dut, asko gustatzen zait. Niri gaztaiakin, baina horan gozaltzeko gozo moduan, eta gazta tarta bebai, nahi xaudot marmelada barik. Bueno, bakoitzak badauka. Zuen zein da zuen marmelada gustokoena bidali txorinea bildua itb.eusera eta konta iguzue. Eta badauzolan original batzuk, beraz, aukitzen bozolan errezeta bat gustatzen gatzuena pila bat, bidali guri da Engo. Mari Carmenen, Mertxika eta Makatz marmelada. Hor, egia da, mermeladaen mundua ere, erosteko garaian asko aldatu dala, lehen garai batean zegoen. Marruina, musikana eta albertxikoana, beste, laranja mikatzana egoten zatu. Albergina eta da dauz. Eta zerna ez daude. Pikuna, ez dakit, mandarina, ez dakit zedekin, nasketa ezberdinak. Bai, nasketa gustatzen gat. Badau bat, nire etxean asko gustatzen da, hori, Denisei, nire amaide, laranja mikatza. Hori, esan da bai. Bai. Ni hortan fruitu gorriena, abiena gozoa da. Eta gero, musikana ere gustatzen, albertxikoena, gaztarekin oso ondo geratzen da. Etxean egitea ez da zaila, gaina gero konserva moduan, eta badakizu azukre desentera ematen dutela. Orduan, normalean hauek, oskaioen gordetzen bai juzue. Nik bat probaun hauen, zeako garratza atara jaten, ze irakurri nahi nolako mermelada osasuntxua. Eta hau... Oixo, osasuntxua. Azukrea, beira, hau azukrea da. Ez duzue ikutuko, ikusi bakarrik. Hori da, usain duzazue. Eta botatzen zatzen, itxen zaren mikrowin labian, eta txia hasiekin, itxen zaren fruitu gorri batzuk adibidez. Osa, gorputza emateko lan hori gorputza txiak egiten zen? Bai, itxen zauen, irabiatu honek, birrindu, pasta bat lortu arte, eta gero txia hasiekin, emoten zotzien hori textura lodi hori, eta azukreri bez. Orduan zan... Osasuntxoa? Osasuntxoa. Batre, osasuntxoa. Ina gestu esan, gozoa izan behar denik. Hori. Azukre puntu bat dena bezala, ez? Azkenean gehiegi ez da ona, eta bat ere ez, ez dakit, ni azukre pixka bat bota gauzei, lotza gabe. Bueno, ona edo txarran gauzia bebai hor tartian dau. Zointxe kontako txuta anekdota bat. Vale. Ez negaina, aitortxo, ez duzu ikuste, baina hemen blo irakiten dago. Nahi gauzu gehiago utziko dut, onarte eta erortzen da, ez. Eta oin, berua, bota, ona, eta adaska baten laguntzarekin. Batzuk egiten dute, ez, adaskarekin, ondo nazi, gero botako dio gazta krematxua, painilla eta azukrea, eta hau, holako mauka batean, eta ez da lodia geratuko, txokolate askorik ez dio bota, ez da izango gero, azkenien trufak egiteko berdina da, ez? Baina txokolate askoz gehiago erabiltzen da. Ni nahi dut saltza bat izango da gehiago. Zer azkenean, ez dute lodia nahi, gainean igurtzi ez diot nahi. Bota holako marratzu, txuriak, gorriak, hori da. Lagungarri bezala. Batzuk aletikakin noaztuko dute, ni fula zaidan ez gustatzen. Larroxe izango data. Bai, guzti. Zer esan bezan duen? Hori, ez diela beste guztiz txarrak, gozuak, ze kasu batzutan, emakume batei bizitza salbatu zotzan azukreak. Hori nola izan zen? Bitxu, saben, emakume bat 28 urtekoa, Australiakoa, eta joan zen bere ama bisita bat itxen kotxien. Eta zaukon maleteruan zeroien gozo pila bat, gozoki bat, kutsa bat, eta ardo botila bat. Orduan, bapatian zaben Victoriako eskualdean, eta kotxia bertan bera geratu zen, eta emakumea be, han. Eta han ez zauen inungo estaldurarik, telefono estaldurarik. Orduan, han geratu zen, 5 egunetan. Eta inoretzan pasaban di 5 egunetan? Inoretzan pasaba, azkenean helikoptero bat etorri zen, da han ikusi zauen, zenidiek deitxuin zauen poliziai, ez? Baina, han geratu zen, eta nola bizi dau zauen emakume horrek? Gozok isajaten, eta ardau eraten.
Ez da bizitza txarra, Hanegoen zan, bueno, ez da bizitza txarra horrein. Dana pasau jakon burutik, ze azkenian pentsatzen zen, angeratuko zalaia... Hombre, baina argi dago. Irsorixan, baina... Zer janta, zer eran baseukan, esan zuen, bueno. Baina egia da, hor, nahi dute zan... Bera, jasukria ez da txarra. Hori da lekzioa. Kontua da, biteli, nik eben vainilla estraktua eta azukrea bota dizkiot. Eta azukrea bota dizkiot. Ba, espada, berremendik abadinora bidian, gero berrepidean gehatzen naizen, eta sortzian, berrota marrika garren kursban, inorrestan enteratzen, eta enauten ikusten. Kontua da, zuk ez duzu, espero, 5 egun egongo zaela hor. Orduan esango zu, bueno, hemen 2 egunetarako banatuko, dardoa gaur erdia erango dut, kriston parranda, jardo botella erdiak posik egongo zan. 5 egun, hasta gutxinaka joan dira. Ja, baina zuk ez da izuzen bat egun egon barzaren. Horregatik, Auskalo. Bueno, gure txokolate zuri eta gazta saltza. Listo. Horrelako plastikozko mauka bat, ero, hau bestela, ez duzu ezetan nien beharren, ni gero, gainetiko lan botan idio dalako gaina bestela, koiara batekin gero botatzea baukazue. Hartu? Zuk ikusi oso, bakit gai, sakona dela, baina hainbeste bida inditxuzu da, gainera, ora, aventura da, ikusi oso lan eriotza hurbil. Eriotza hurbil? Ez... bueno, ez, enitzen gogoro konturatu esertaz. Burua apurtu nabenean, partian, altzatu nitzen, eta ez nekin unean, itxasua zegoen onduan, da zer atera alda gaizki ben, itxasua onduan, eta inigo nire lagun aldamenean, dana ondo, baina, hori izango da hurbilen egon izena, baina, ez da palmako harriak ezin izan zuen erekin. Beto. Eta txarrena da, buruko dana berdin jarritzen duela. Mediko esan, kriston golpia ez da gizet, eta esan nien, dana berdin da. Txarrera ez da, Juan, onera besta. Gaina botanion, ez da konpondu barruko ezer da. Ez, eta horan behiratzen zian da. Inigo kamara, lasai olakoa. Ez ziozu kasurik egin. Bueno, guk gure marmelada egin da egotia besterik ezaigu falta, eta hau, hotza egotia. Orduan, marmelada, ja nik uste erdin da honean. Hau hotza daukagunean, sartai bat hemen berotan jarri, gurin pixka bat bota, eta gure gofreak egiten joango gara. Bueno, azkenean, eten helagun argentina batek esatea, eta haciendo panqueque. Panqueques. Bai, hola, tortitak. Bai, opiltxo bat, azkenean, bueno, ez die, nik lo dicho ba, espero... Bueno, karratuak izango bazien, ez, horia esan dugu badala... Horia bai, zaporia eukingo gofrena. Gero itxura daukatena, baina, bueno, ez dauka hola misterio handirik, horrela utzi, minutu terdi, 2 minutu, eta hola pixka burbuiatxo matateatzen danean, atera. Eta ingo du, izango hazien mon, honek nola da, opiltxoak. Hartu. Lehen esan dugu, azukria ona sala, edo, bueno, txantxetan esan dugu. Eta hortik lotuta hola notizia bat, munduko osasun erakundiak, esan dau kaltegarrixa dela bebai, edulkoratzaileak. Hori beti jakin izan. Adieraza dau ofizialki, ez? Baina lehen esaten zen, azukria jan biharrian jangot hau osasuntxua dela. Baina, bueno, diabetesa sortzeko badauz aukera pila bat, eta arazo kardiobaskularrak sortzeko bai, bikoiztu leike zure aukerak. Beraz, bixen artean, omen dala onaua, azukria hartzia. Azukria hobeto aukeran, edulkoratzailea hartzia baina. Bai, bixetatik aukeran hobeto azukria, edo hori izan dago osasun erakundiak, baina alatabe, azukria be, ez dala komeni jatia holan egunero. Beraz, bixen artean azukria, baina azukria be kontuz. Neurria, beti esaten duena biteli. Bueno, hemen nik, hau da artistikoa, hori artea deitzen zaio, ematen du erorin zaidala, baina ez. Hemen dauzkazue, gure gofreak sartaian egindakoa, fritu gorri marmeladakin eta txokolate zuri saltzarekin. Ze ona. Une seguro. Eta nik ez dait, kaldetu inbarko diogu. Sardeskakin, ez igual labanakin besta mosteko? Sardeskakin ez. Ose. Bai. Ze jango iku hemen, hor? Hor. Hemen? Bai, honik atari martioz, ez dela nidakidan bat azarratengo da, eskatu izkit. Nik izagotzut marmelada barik jamin nitxula, holan apurtxo bat hor. Apurra busti. Bai, busti apurtxo bat. Txokolate txurixan aixo. Boa. Zai txarra. Ze? Goxuak. Ekipo oso txarrak, benetan ez probatu. Hau da! Edo bai, proba hau, bete zaitxese, zen ikero daukoten gaztaflan holan ez da jango. Proba. Gaztaflan.
eta lehengo gofre gozuetatik, ontxe beste gozoki batekin jarraitzuko, hau kasunetan amaren egunean inaben gauza bat, eta hainbeste guztauzan ere txian, esanen txorien ere karrikot. Eta die, gazta flan batzuk. Hala, eta esan nengo duzu hau? Bitxu, oso errex. Hasiko nez lehengo azukria urtzen, karamelua itxeko, eta nire flan ontzi oinarristan jartzeko. Eta gero flana ingot, gazta krematxua, mascarpone gazta, esne kondentsatua, esne lurrundua eta arrautzakin. Labera sartuko itxut, 45 minutu Maria bainoan, 5 ordu osten utzi, eta jateko prest. Bai, holan, hasiko naz. Gazta hori gazta kondentsatu gustatu zaite, erabiltzean. Bai, ez da? Esne kondentsatua. Bueno, bai, hori nahi nuen zan. Gazta kondentsatu esan dut edo? Ez, nik esate dut probatan. Gazta motan. Hemen egia da, Patrik erabili behar ditu gazta krematxua eta mascarponea. Baina nahi baduzue oso gazta saleak ero baldin mazarete gauetan bebai, holako gazta urdin batero, horrek krematxua direla eta ondo urtzen direnak, bota, eta birrintzean ere ondo dana banatzen da, eta ikusi zuen, ze postre erreza. Erreza, eske hau gaina 5 minututan itxen zan. Ze behitxu, amaren egunean, amaren eguna, egun guztiak dira ez da. Hori bat ez, ni behitu horrek, egunena, naz, beti niko kritikoa nahi zolako. Egun guztia, zuek esan duzu, a ber, Patrik, aman eguna, ero, ez dakit, langileen eguna, ero emakumeen eguna, ero, horrek egunero izan, berda? Ez da, beste urte baitaren eguna. Bakit egundanak dira, baina kapitalismotik kapitalismoa alde batera utzitan ikustat, aitzaki politxak dira, ez dakit, ospatzeko. Eta gu kasu honetan, nik amai, lora batzuk, lora sorta bat oparitxu notzan, berei ilusinua itxen zotzalako, baina, batez be oparitxa izan zen, berak beti kosinatzen dagoenez, nik kosinau nagoen, etxean. Nire ama ona, oso ona. Bai, guztiakako, moldatzen da, ondo. Eta hori, gu kosinau gauen, orduan, izan ginen 4 pertsona. Familia txikitsua, baina 4 pertsona izan ginen, baina nik kosinau binauen danondako, baina niri gustatzen jat, poteuan da ibiltzia, eskaldu baino lehen. Orduan, gustatzen jat, honen gauzak eitxia, ez daukanak besta lan asko, lan handixa, baina gero, emaitza politxataratzen dira. Orduan, flan honek, benetan, ikusiko zu, 5 minututan itxen die, gero eskaiun aukibidie osten, baina goixian egin nauen oran baskarixa. Bai, bezperan egiten badozu. Bai, bezperan egin nauen gauza batzuk, gero urrengo goixian gauza batzuk, eta egunien bertan. Gazta kontuekin gabitzan hortan, hor zer da, osai guztiak naztea eta ero birrintze bakarrik, ez? Bai, ez dauka misteria hondirik. Gazta eta ze ari gain honetan, nik gaur egun hemengo jatetxetan da gero eta ohitura gehiago dago, holako gazta taulak ero postre moduan ero aurkestea, ez? Eta nik hori aurreneko aldia, 95ean Frantzian lanean egon nintzenean, han aurkitu nuen, eta zerbait bitxie iruditu zitzaidan, ez? Eta gaur egun, ona etorria, eta hemen olako jatetxe honetan da, aukera izaten da, izaten dute olako, normalean dozena erdi gazta ero egoten dira, hortik. Beste? Dozena erdi. Dozena erdi. Dozena erdi, ez dozena eta erdi, ez dozena erdi. Eta hor zailkatuta izaten dituztena, ez? Izaten dituzte animali ezberdinenak, hau da, behiana, ardiarena, hauntzana, ero nasketak ere bai, beraien artekoak, gero izaten dituzte freskoagoak, fuerteagoak, ero, eta hor, kontua da, holakoak ateratzea plater batean, ero eskaintzea, ez? Batzuk esaten dute, niri pixkat danetik jarri, eta bestatzu, niri jarri dazu, hau eta hau. Gero lagungarri moduan hauetan zer ejuten da, normalian aldamenean, barmeladan bat, fruitu lehorrak, ogi ezberdinak, ogi txigorki batzuk ero jarri aldira, baina bada gauza bat, bitxia, ez dakit bitxia, baina ondo etortzen da, eskertzen dela, eta aina normalen gazta honak egoten dira hor da, Gaztia onda dauz, sarrera moduan bebai, postre moduan, gaztia dana. Hemen nunda, Kanaria ruartetan ohitura daukate sarrera moduan, gazta asko ataratzen da. Hane, sarrerako moduan hartu eta gazta taula bat, bertako gazta batzuk. Hemen beti izan da, ez? Hemen beti izan daulan postre moduan. Niri egia... Idia zabal gazta burrak eta... Holan, ez? Patri, baina zukartzen moduzulako gazta fuerte bat, gero hori hauan geratzen da, saporea luze. Eta gero, segun zer jan behar duzun, niri gazta bat zen nahi duzu zatean. Nik aukeran, niretzako aukeran postre moduan, nik gazta edozein ordutan jana dut. Eta gazta, nik afaria prestatzen nahi izenean, gazta busketa bat izatean aldamene gustatzen zait. Baina egia da, aukeran postre moduan nahi hau dudala, baskari bat baino leheno. Ateratzen bai, jaten dut,
Baina, holan fuertea baldin bada, utzi aldizu hor barruan. Eta horren tako erremedioak zein izaten den? Zagarra. Zagarra hartzen duzu, jan, eta listo. Txoine? Karamelua. Moztu mitzut, karamelua. Hau urtuta orduan, hau botako gure flanontzi oinarrixan, eta hau kontu zibili, ze honek, zigorrek bakitzu ze konta bioten, ezta? Bai. Honek erretzen dau. Eta jendik ez dakize, behitxu zelako kolore politxa daukan, eta zelako atsegina emoten dauen. Bueno, nik flan batzuk egonaz, hemen goixien itxen, ditu flanak eta karamelua, ingo golan aldamenetatik eta banatu. Egonaz goixien itxen. Eta badauko hain kolore politxa. Norbait jotu zaiola. Taldeko norbaitek. Atzamarra sartu dagoela hor. Eta, karo, bueno, pasau da, pasauko sana. Erreinda pila bat. Eta karameluan, karameluekin erretzen basarie, hori da, sukaldaritza mailan dagoen txarrena. Ez olio beroa, ez ura irakiten. Sukaldean dagoen erredura txarren askoatik karameluarena da. Segatik, karamelu tanta bat erortzen bazaizu, horrek zuloa egiten juten da hori. Bere temperatura asko hartzen du, 100 piku gradu, karamelu batek 130 gradutik gora hartzen ditu. Eta hori, hor juten da, erretzen da zuloa egiten, gaina mantendu egiten du luzaroan hori. Ez da, olio pixkat erortzen da, eta bai, erreiten dizu, baina gero hori, karamelua hor jarretzen du, zulatzen, eta aberia benetan latzak ikusten direla karameluaren ondorioz. Holaxe da. Orduan ointxe, lehenin jogunakin. Igual 3 atalaten dira huiarrian. Ez que honek edo bi. Ero, biterdi. Biterdi. Ze honek flanera... Tamainoa dira, patre. Flanera honen tamainoa, flanontzi honen tamainoa ikusten duzue ohikoa baino haundixa izaten dela. Berez bat, bi, eta hau... Sartuko dugu baita, ez? Bai, zagatxik ez. Hau, Julen entzatutziko, ze baki karamelu asko gutu da kola da. Utziko zaurei. Azkenio bota oso Julenen izena. Ez dugu esan edo. Konturatu barik esan dut. Ze kasu. Bueno. 180, 45 minutu. Ta honek asko pixatzen dagoenez, eta ez dakit jauzi inbiko jakatenez, igual segitxuan gatoz. Bai, venga, oinarte. Hemen txaukau gure gazta flantxo bat. Beste janin dituzte, Ez. Eta bueno, zatitxuko apurtxo bat, holan, hobeto ataratzeko. Eta flanak, bakizu, zaporeak eta, zenbat dugu dira. Kafiana, kokoana. Dozenaka, eskenean da, betiko nasketa horri ez, esnea, arrautzak eta azukre, eta gozuak danak. Epa! Opi! Hemen dau. Zorionak beti. Belatxoa jarri behar dutzu? Itxura dauka gozua, Honi, gero bitu. Tamainua hauko, ikusi oso horrek bidixuak eta jendeak ez da individualak da. Holan. Baina hori da. Ez tamaino neken ez duzu. Gure oso holan jatia. Hau ez duzu sartzen dela barruan. Ez. A ver, azkenean budimak diguna da. Ez dau probauko. A ver, hemen da beti esatiena. Ez dau, bai, bada. Eta ideiak ematen maituzo lantalde honi, Ez dauz bidauz, bi koiaratxo, eta honekin probauko gointxe, baina hemen hori, gaztaflana. esne gain pixkatekin ero, hau, lizuna oso geratzen da. Bere hortan, hau da gure, gaztaflana. Zelako dardarra dokan honek. Hori da, apurtzen bada eta hori badu apurtu egin da. Baina horrek esan nahi du xamurragoa dagoena. Bitu. Zegeratzen bada bat olan trinkoa, hori da denbora. Zelako kulanta. Nik emendik hartuko. Zelako kulanta geratu behar zaigun guri, hau dara jaten badu. Brutala, Eta hau itxain behar dut orduan amaren egunen arte eite du, ero? Zuk in nahi dozunean. Bihar egiten badut ez. In nahi dozun egunean. Eta bixar, beste bi errezeta ekarriko dutzugu. Muxu bat.